Egun ondizuela pilotazaleok, Zestoako Gurutzeaga kiroldegiko pilotalekutik. Gaur hemen izango dira, ados pilotaren binakako txapelketei dagozkien partidak. Lehendabizikoa bigarren mailako txapelketari dagokiona izango da. Promozio mailakoa alegia eta lehen mailakoa ikusiko dugu. Eguneko bigarren norgehiagokan, batetik lehendabiziko honetan Marta Gomezek eta Alize Sagarduik, Malen La Madrid eta Alejandra Perez izango dituzte arerio, eta bigarren neurketan berriz, maila nagusikoan herritarrak jokatuko du. Herritarren aurrean Leire Oskoz lagunduela ariko da Naro Agirre, kartelean ikus dezakezuen moduan, Jera Iturriagaren eta Ane Mendibururen aurka. Bigarren partida horretako kontuak beranduagorako utziko ditugu, pilotariak beroketa ariketak egiten ari direnerako. Orain lehen partidan promozio mailari dagokionean sartuko baikara bete-betean, eta lehen da bizi lehengo astean anabasa handixamarra izan genuen, sailkapenak gora eta bera esan genizuen ekartzen ahal eginduko ginela, eta hortxe dituzue promozio mailako zenbakiak, geroago lehen mailako txapelketari dagozkionak ere emango ditugu, baina has gaitezen partiden urrenkeran banaka-banaka sailkapenak errepasatzen eta eguneratzen. Promozio mailakoan Marta Gomez eta Alize Sagarduik gaur gorriz ikusiko ditugunak ditugu lehendabiziko postuan, Sopuertan jokatutako partida irabazita 9 puntu positiborekin. Bigarren gaurko aurkariak izango dituzte, Alejandra Perez, Malen La Madrid eta Alejandra Perez, hauek ere puntu batekin, baina aberats apur bat txikiagoarekin, puntu bateko aberatsarekin. Hirugarren puntu batekin, baina 21 batean Olaberrian txapelketari hasiera eman zion neurketan galduta Ire arte eta Janire Sotil ditugu, eta laugarren postuan ostera Sopuertan Martaren eta Alizeren kontra galdu zuten Olatzin Sausti eta Naia Bertiz dira. Punturik gabe eta -9 aberatsarekin, eta Naia Bertiz oraindik ez da txapelketan sartu, datorren astean okerrez fan naiz Insaustik eta Bertizak dute jokatu beharra, eta hor gauzak ondo Zunbildarra atzelari Zunbildarra ikusiko dugu txapelketan estreinago aurreko jardunaldian. Orain bi aste Sopuertan Maria Crespo hartu zuelako Nafarraren lekua, eta sailkapenak errepasatuta beroketa ariketak egiten ari dira lau pilotariak, une batetik bestera hasiko da partida, baina horren aurretik eguneko lehendabiziko galdera egin behar diot gaurkoan komentario lanetan lagun izango dugun pilotariari. Oiana Orbegozo gaur kantxan aritu beharrean hemen dugu, elkarrizketa setetik hartu gure komentario postuan, eta jakin nahiko genuke, Oiana, zuk gaurko jaialdia nola ikusten duzu lehendabizi promozio mailako hau eta ondoren maila nagusikoari ze traza hartzen diozun, egunon, Oiana? Egunon, unai. Bueno, nik uste jaialdi politia dagoela, ez? Bai, lehenengo partidu eta bigarrena, bilek puntu banakin daude promozio mailako partidu hontan, eta nik uste borroka politia izango ala. Gero partidu aurra dijola ikusiko deu. Bikote bakoitzek ze ematen astean bere aldetik, baina, bueno, hasiera baten behintzat irekita. Eta bigarrengo partidu denen nik uste Naroak ondo ezautuko la frontoi hau, baina bikote indartsua dauke aurren, eta bikote gazte horrek, Oskoz da Agirrek, eta partidu ireki baitan nik uste bi parejak pare-pareko izango jola, eta ze mozko partidu ikustetu. Eta lehen partida honetan, beste pizgarri bat ere badago, aurreko asteetan puntu banarekin partidak irabazita, aurreko astetik partidak irabazita etorri dira. Lehendabiziko jardunaldia pasata euren bigarren partidara bi bikote hauek, eta beraz 22 egiten dituenarentzat lidertza bermatua izango da, eta hortaz lidertza izango du jokoan lehen partida honek, promozio mailako honek. Bai, hoi da. Eta nik uste bi bikoteak horreta borroka ateago jela, ez? Importantia, ja bigarren partidu hontan bigarren puntu eskuratzea, eta zemuz hasteien, nerbiluk eta danak ondo kontrolauta hasteien, da bakoitze beri ematen. Eta are garrantzitsuago behar badau aurreko asteetan aipatu ibili gara,
txapelketa honek ligaxka fase hau besterik ez duela izango finalaren aurretik, eta beraz finalardirik izango ez dutenez, hemen puntu bakoitza beste txapelketa batzuetan baino garrantzitsuagoa da. Zuzenean ligaxka fasea amaituta sailkatuko baitira lehendabiziko bi bikoteak finalan dira. Astear da lehendabiziko partida hau, badoa apurka-apurka lau pilotariak epailearekin batera jendaurreko aurkezpena egitera, gaurkoan epaile lanetan Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uriak behar zuen, baina gaixo da antza denez eta bere lanak bertako Zestoako Abantzu Pilota Klubeko Jon Etxeberriak egingo ditu. Badoaz, apurka-apurka lau pilotariak kantxaren erdira, hor jarri dira atzealdean, eta 8. kuadrotik aurrera badatoz lauterdi ingurura, bertara etorri den pilotazalea agurtzera Gorriz, Gomez eta Sagardui, urdinez berriz La Madrid eta Perez, hortxe dira lau pilotariak eta Etxeberria epailea, Leon Castilloa oraintxe jaurtiko du gora epaileak eta ze kolorea agertzen duen, Jostari da txapa, eta azkenean gorria ikusi dugunez, kolore gorria agertu duenez txapak, Marta Gomezek izango du lehendabiziko sakea ateratzeko aukera errepasaditzagon, lau pilotarien zenbakiak hasi aurretik, 16 urte ditu Marta Gomezek eta Portugaletearra da, Alize Sagardui da txapelketako pilotaririk gazteena, 13 urteko goizuetarra, eta aurkariak ere Martaren adinkide dira, 16 urtekoak baitira Malen La Madrid Dimoztarra batetik eta Santo Domingo de la Calzadako Alejandra Perez bestetik. Alejandraren eskuetan da pilota, oraintxe pasa dio Martari sakea ateratzera, etor dadin pixkanaka, boteak eragiten ari zaizkio pilotari Bizkaitarra, eta badator sake ateratzera, eragin dio punta pilotari, eta jarri du partida martxan, sake gaiztoa da, erantzunik gabe geratu dena, bat eta huts beraz, Gomez eta Sagardui aurretik, eta behar bada sakatzaile onak direla kontuan hartuta bi aurrelariak, elkarri ezaugarri horri etekin atera eta egin nahi izango diote min, eta hori ere bat ulergarria da. Bai, hori da, eta pronto enten pixkat iratzea alde horratzien ekarga pixkat hartze dut, nik uste sake onak eta ezke hor atzelaiek izan ez dela bere arazuek errezatzeko garaian, guain gontan modatu da. Hau ere aurrekoaren tankera bertsukoa zen, oso sake gaiztoa, eta ara urrundik zer egin duen Alize Sagarduik, 2 eta 4 biterdi inguruan zituen oinak, hankak geldian jo du, eta halako jokaldiak ondo egitea ez da beti lan erraza izaten, kolpea azken unera arte gorde du gainera, eta horre nik uste denoi pentsarazia zigula atzera jo behar zuela indartxu, baina gauzak zer diren azkenean goxo egin baitu dejada ezin dotoreagoa Alize Sagarduik, sopuertan ere saiatu zen alakoak egiten, eta gaur egin duen lehendabizikoan bi gainatera zaio. Bai, oso ondo ez. Lehen beroketetan ikusiet saikera batzuk inditula, eta azeratik ikusi da zertako gaidan da arrisku da hola. Oraingoan Martak zabalera ireki du pilota, zabal aldera apur bat ez behar bada oso zabalera ere, baina zabal alderako norabidea eman dio pilotari, eta azkenean hanketara Maleni hanketara jokatu diola, eta Dimoztarrak ez du jasotzerik izan 3 eta huts beraz Gorriak aurretik, eta berriz ere Marta aurreko jokoetan, aurreko kuadroetan jokoan hasten, Maleni ezertarako aukerarik eman gabe, aurreneko 3 tanto hauetan behintzat. Bai, hori da. Oso azkar jundie aurreneko 3 tanto hauek, eta pixkat. Peloteo pixkatekin berun sartzeien da pikote urdinare pixkat animatzean. Hori da, tanto luzek normalean horretarako aukera eman diezaiokete pilotariari, aurrena pilotalekura egokitzeko, eta gero baita
partidan apurka sartzeko ere, hau ere indartsu eta hanketara bideratua izan da. Alejandra ez ustean harrapatu du pilotaka da horrek etzegoen ondo jokatuta eta azkenean ohartu denerako eta pilota jo duenerako gainean zuen eta horrek ez dio bat ere lagundu. Trupustean tira behar izan diolako pilotari kolpea. Lau eta huts beraz. Berriz ere sakera. Portugaletearrak erdi-erdiko sakea eraman du Errioxarrak, kantxaren ardira baina bizi eta indarrandiarekin pilota erabiliz Martak, oraingoan atzera Malenek ezkerparetan barrena, gaizto doa baina ezkerrez altxa egin du Alizek, Zabalera berriz ere indarrandiarekin Marta, Malen atera du bere tokitik, bildu ala eta guztiz ere, berriz ere txokoaldera txoste egin dio pilotak Alejandrari eta azkenean txoste egin ostean jo behar diren pilotak ere ez dira gozoenak izaten eta hau ere bat ere erantzunik gabe geratu da hor ere hanketara jokatu nahi izan diola esango nuke, baina azkenean ezkerparetaren efektuak berak lagundu dio pilotaka da horri are gehiago gaiztotzen, berez hanketara jokatuta ere joango baitziteken aski gaizto eta bateko eta besteko kontuengatik azkenean Alejandrak eramaterik ez eta berriz ere sakearekin atzelaria behartu nahi dute gorriek lehendabiziko pilotakadatik, sake honetan bertan ikusi dugun moduan. Ba, ikustea, ez? Bikote gorrile batipat erason da bilela eta bikote urdina berriz defentsan, ez? Da bizi, pelota berkile gorrilek eta hor minin dena izaie Alejandrai. Tantoa beharko lukete, bost eta utxekoa da Zuloa, seigarrena ere oraintxe egin dute Martak eta Alizek eta ez dira minutu asko partida hasi denetik, lau eta erdi eskas eta pixkanaka Zuloa zabaltzea ez da komenigarria Malenentzat eta Alejandrarentzat, ez da noski seitantoko Zuloa ekarrezina eta hemen hiltzadeke partiderik amaituko, baina beharrezko dute tantoa dinamika aldatzen has daitezen edo dinamika aldatzen saia daitezen behintzat. Bai, hoi da, ez? Pixkat, tanto batein, gelditu pixkat, pelota aldatu berba aldatu eta da konfiantza pixkat egin hasteko saketike, ba, bueno, Maleneke minin lezakelako. Ola berrian ikusi genion ezaugarri hori Maleni, txapelketa honetan ez dira arituak orain arte Marta eta Malen, naiz eta Martak iaz ortezko lanetan partida bat jokatua izan promozio maila honetan, baina alere hemen beharrezko dute. Sakea berreskuratzea eta tantoa egitea, eta aitaren batean 5 minutu terdi pasatxoan 7 eta utxeko amaitzarekin gorriak aurretik jarri zaizkienez, Malenek berak erabaki du partida etetea eta hemen batez ere nik uste beharrezkoa dela partidatik ez ateratzea eta hain gazteak direla kontuan hartuta batak besteari laguntzea alderdi psikologikoan ere atzetik joateak ez duelako laguntzarik emango. Ez da, partidun aseratik 7 huts kontra dituzunen, ba, beti zaila egiziti gauzak eta, bueno, tanto hontan ikusi da pixkatu hobeto behaiek tanto gehiago landuta ondo aizela, baina Alizei alde indako pelotoi justu txapa gainean aurretik joazten askotan gertatzen bezala eta tantua behentzako junda berriz eta, bueno, beste tanto bat hasi eta hau lortzeuen. Eta halakoetan gorputzak edo eskue baino gehiago buruak ere lan egiten du eta buruari tarteka geratzeko ere egindu behar zaio eta botillerorik ez dutenetan ez da erraza horrentxe hurbildu zaie botilleroa urdinei ere okerrezpan naiz Alejandraren aita da okerrezpanago Errioxarrarengana eta Bizkaitarrarengana hurbildu dena haiek ere lasaitzeko hain gazteak izan da pertsona bat izatea beti datorrelako ondo. Bai, beti. Eozein etortzei ondo eta hola gazti denen eta partidu hola kontra danien guandiken gehiago ez, eta bueno, bere baten mantentzeien partidudik atea gabe
eta aukera dauken handiken pixka sartzeko. Dantzan darabiltzate, Martak eta Alizek Malen eta Alejandra saketik ekin dio tantoari ondo Martak sakeka iztoa jarri dio eta ahal izan duen moduan doi jaso du Herrio Xerrak eskua ezker paretak utzi dion zirrikitutxotik esartuta eta gero hauko zuloko pilota geratu zaio Martari zabaleratu du eta eskerrak gero zabalera joan dagoan Alejandrak ez duen minik hartu kontrakantxan badelako Eskaieren aurretik maiatxo bat talako ohol moduko bat eta haren kontra jo du zuzenean, baina badirudi etzaiola ezer pasa pozten gara eta bada partidan jarraitzeri duten, orain ere ireki egin du zabalaldera Martak, Malenek bildu, berriz ere zabalaldean baina luzexeago, hau ere eskuinez ekartzea lortu du Bizkaitarrak, bipareta gero, biparetaren efektua hartu duen jokaldia gero, ezkerparetak eta frontisak bat egiten duten tokian jota eta hor tranquil egon dadin agindu dio Alejandrak Maleni gauzak etzeizkie nahi bezala ateratzen ari, markagailua ere ez dute bat ere aldeko, eta halakoetan aipatu duguna, buruak ere lan egiten du eta behar bada mamuak eta urduritasunak ere burura etorriko zitzaizkien nola Maleni ala Alejandrari eta ez da bat ere harritzeko beste sake gaizto bat, hau ere ez duena erantzunik izan, 10 eta huts eta zer diren gauzak, hain denbora tarte laburrean Gazitik Gozora aldatzea zailago izaten da, baina Gozotik Gazira azkarrago aldatzen dira alakoetan eta konturatzerako partidaren erdiaia joan zaie Martari eta Alizeri. Bai, azpitik pelota bizi dabilki ez, Martak hor ikusi da, ikusi du miniten jela bilei eta hor txaidi ez, bikote urdine eutxi ezin da eta tanto hoxe eskuratzegoen pixkat sartzeko. Eta behar bada orain arte komentarioetan ibili garenean ez diogu arreta handirik eman pilota lekuari berari, baina saketik ez eztik pilota zabalera doanean ere nahikoa zabaleratzen da eta oso azkar doan ez da erraza kontrakantxatik ez ustean harrapatzen baldin bazaitu behintzat biltzea eta halako eginkizunetan ere jarri du. Martak Malen zabaletik pilotaren bat bildu ahal izan du, baina zabaletik aritzeko ere ez da bat ere pilotaleku erosoa azkarra den seinale. Oiana, zuk ere aipatu duzu hasieran eta hori partida hau ikusita bakarrik argi ari zaigu oso geratzen. Bai, bat horratzetik oain pelotegoan nahi die eta gozatzen nahi die, geho tanto moitzego areien bai gorreiek gehiago asmatzen nahi die eta hor eskinak bilatzen, oain txapa. Sorti ere ez dago behan alde eta... Ez, askotan txapa hotxa gainera atzetik doanari ez zaio oso lagungarri gertatzen eta horrengoan dejada etzen txarra, baina entzun beharrezken nuken hotxa entzun dugu txaparena hain zuzen ere. Eta 12 eta huts aurretik jarri direla ikusita eta partida oso azkar doala eta azkar buka daitekeelakoan hasi dira berotzen hemen pilotalekuaren atzealdean Gierrak berotzen hasi dira korrika saioak eginez lehen mailako partidan ariko diren lau pilotariak. Ez baik nuen halako hasierarik espero. Geu ere hotz utzi gaitu hasiera honek, tantoa behar dute lehendabizi eta horretarako baliabideak behar dituzte lehenengo atzean pilotaka da zaila jarri dio Alizeri Alejandrak, baina gero ez da gitor zer egiten saiatu den, baina behar bada pilota jo duen bezala ikusita akaso jokaldia dejada egitea izango zen haren helburua, baina ere txapazpira joan zaio eta pilotalekuaren mugekin eta balekotasunarekin ez da biltza bat ere zorteko. Ez, nik uste hor aurrera juntakoen gauza bat baino gehiago etorri zaizkiola burua. Atzeak hori pelota honazun eta beste zeiteko ere baita orduan askotan. Gauza bat baino gehiago buru etortzienen azkenean ezerrez izitea eta hoxe pasa zaio. Hori da, halakoak ere gertatzen dira batzuetan eta egoera zaila dela jakinda behar bada orain markagailua zaztu eta tantoa egitean jarri beharko lukete
burua 14 eta huts markagailuan, eta ez dakit ezote dion zerbait esan epaileari partidak eratzeko zote dion esan, baina uste dut Malenek gero ez esan diola Alejandrari. Atzelari ari da saiatzen Malen lasai egon dadin, baina behar bada lauretan jokoz kanpo dagoena erabat Malen zaten ari da, eta jokoz kanpo egotea zaparte behar bada burulanak ere eraginek izan dezake horretan. 15 eta huts markagailu horren saketik Martak bere laugarren tantoa lortu du, eta apurka badoaz 20 bira, eta markagailu bat bada mugitzen ari ez dena, eta halako egoera ez dira normalean oso gustagarriak izango. Ez, inontzako, nik uste bai bikote gorrientzako ere peleako partidu bat betire. Bai, eta ere gehiago txapelketa hasiera besterik ez dago, baina hemen lidertza jokoan dagoela aipatu dizuegu lehenago, eta hala partida ustea eta hain azkar markagailuan hain handiarekin aurretik jarri izana, nik uste hemen gaudenetako inork ez zuela espero, eta pilotariek haiek ere ez, eta geu kanpotik ezkara partida ona ikusten ari, pilotariak ez ginean eta sufritzen ari gara ikusten, eta hori ez da ez pilotariarentzat, ez pilotazalearentzat gustuko kontua, baina are gutxiago noski kantxan lanean diarduenarentzat. Bai, hoi da, guain, tanto egokia jokatzen nahi die, eta hause lortzeuen. Pilotea tuari da izaten aspaldiko partez, eta horrek ere behar bada aurrean Marta jokozkanpo uztea. Karlezake oraintxe jo du, tanto honetan bere pilotakadarik onena, Portugaletekoak, eta behar bada bera minek handien egiten ari dena dela kontuan hartuta, oraintxe lortu dute. Hor Alizeri erori egin Alizek ezkerparetan jarri du, eta Alizeri erori egin zaio pilota, ezkerparetan Alejandrak jarri ostean 1 eta 15, eta nik uste hor Alejandrak berak tantoa egin orduko egin duen keinuak esaten duela dena. Gurutze bide ikaragarria pasa dute orain, 1 eta 15, baina pilota aldatu dute. Oraintxe ezagutaraziko diete aurkariei. Eta hemendik aurrera kontuak pixka bat aldatzen hasi daitezkeen. Markagailuari begiratzean baino arreta handiagoa jarrita, tanto kopuru hobe bat egitean eta maila txukunago ematean. Bai, hoi da, tanto ez, goin hasi aurrengotik, saketik, eta zen bozkute zaien. Eta lehen ere aipatu dugu, nola Marta ala Malen bi aurrelari on direla, eta sakeari etekina atera diezaioketela, eta pilotalekuaren ezaugarriak zeintzuk diren ikusirik behar bada horretarako aukera ere izango du aurrelari dimoztarrak. Erdi-erdiko sakea atera du, eta ara orain zer egin dion pilotak Alejandrari hor ez dio bat parte honeko botea egin, eta naiz eta prest egon hor ez dakit non jo duen pilotak, baina efektu estoiko atera du zinez, eta azkenean zer egiterik ez Alejandrak 16 eta bat zer dien gauzak, tanto bat egin eta berriz ere zorte apur bat lagun izan da, tantoa gorriak lortu. Bai, eta berriz hoxe, pelota aldatu eta gorriak, baina justu baina barruan Martai. Ez, urdin eman du. Geu entzungailuekin gaude, eta hemen txapaotxak ez ditugu entzun, baina hor txaparen arrastoan gainean izan da garbi. Ondo ikusi juezak. Bai, ondo ikusi du epaileak. Eta entzun ere egingo zuen, hemen txapa ez baita pintura soiezkoa. Geuk, esan bezala, entzungailuak jantzita ditugunez halako nabarduratxoak entzuteko ezkara gai izango. Baina hemen epailearen erabakiak balio duenez, tantoa behar bezala. Malenek eta Alejandrak lortu dute 2 eta 16, eta hor ere lehen aurreko tantora itzulita. Esan dezagun, Zabalera atera den horretan ziztu bizian. Zijoak pilota barruan balitz kontrakantxaldera, eta barruan balitz
tantoa bazateken seguru asko hortik biltzea ez zatekelako lan hona izango. Ez, eta, bueno, guain, bikote urdinantzako 3. tantua. Arnasa pixka bat gehiago. Haientzat, tantoa egitearekin batera apurka sentsazio hobeak ematea izango da urdinen helburua, eta nik uste sakera etorri aurretik Alejandrak vamos esan diola Maleni, apurka bidea hala egin behar da egoera hain zaila eta hain korapilatxua denean, eta hemen ez dauk esandakoa, pausoz pauso eta tantoz tanto joan behar da 22 aurrean, 22 oraindik oso urrun bistatzen da, baina apurka egitea bezalako sendabiderik ez dago. Ez, eta guain nik uste pelota berdinek esegitzeu, ez? Gorre gata duen horrekin urdineke. Esango nuke baietz, epaileari aldatzeko keinurik ere ez diotelako egin, tantoa lortu bezain pronto. Eta orain ere txapara joan zaio bete-betean Martari, 4:16, eta akaso orain partida aldatzeko joera hartzen hasia da, Marta dutelako gehien bat jokoz kanpo, eta sartu behar izaten ari denetan ere, partidaren hasieran eta lehen erdi azkar hartan bezain eroso ez da. Sartzen ari urrundik eta behar bada bera ere gehiago arriskatu beharrean eta zehaztasun handiagoarekin pilotak jo beharrean. 16 tanto dituzunean, 5 eta 16 aurretik zoazanean halakoak egitea beti izaten da errazago, baina behar bada orain behartuago eta presio handiagoarekin ari gara Marta somatzen, eta kaso hori izango da partida aldatzeko beharrezko izango dutena. Ba, nik uste baita Alejandrare pixka partidun gehixo sartuta, gehixo aida luzatzen pelota, aseran etzun bat egozatzen, etzuna arrotzen pelotaik, eta bueno, guain pixka luzatzen hasia, da nik uste etor Malen nire aukera gehixo etortzen zaiola, eta behintzat Marta moitu azten nahi da, leno beak beste bikotia dantzan hili bezala. Hori da, alari da gertatzen honen ere Bipar eta Zabalaldera etorri da, ez behar bada Martaren azkena kanpora joan den hori bezain Zabalera, eta hor jokaldi egiten saiatu da pilota mozten behera bajatzen Marta, baina ez du asmatu. 6 eta 15 eta hemen partida aldatzen hasia da behintzat, oraindik ere zulo handia dute, oso euren aldeko zuloa dute Martak eta Alizek, baina pixkanaka ari dira kontuak aldatzen. Bai, Marta ikustea ez, hoi Alejandra guain pelota geixo behintzat arrotu eta atzeatzen nahi dela, eta bueno, Aliz ere atzeotik sartzen nahi da, eta Malenek aukera geixo nahi da, eta bueno, tantu behintzat ikusten nahi gaia bibikoten artekoa, ez batena bakarrik. Eta hori ere pilota zalearentzat beti izaten da hobea, emozio pixka bat izatea, nahiz eta oraindik partida berdintzetik nahiko urrun dugun. 16 eta 6 atzera Martak, abiadura handiz gertzen zaio pilota eskutik, berriz ere atzera, baina orain ezkerretik eskumaldera, Zabalaldera, eta Alejandrak bere burua lurrera botata biltzerik ez, 17 eta 6 saiatu dira, baina aukera etorri zaion bezain pronto erasora jo du Martak, eta dantzan ibili du aurkaria gatzetik lehendabiziko pilotak adan txoko aldean behartuta, eta gero txokotik Zabalaldera ekarrarazita atzelaria Alejandra Perez, Malen pilotak ada hori ekutzi daitute erabat joko zentu. Bai, hor Marta desente idar Zabalaldea bizi jokatzen, ikustu miniteiela, eta bueno, oine hortan saiatu da ondota zaio bikote urtine bileke aurrean txintzauden da izan du bueltatu Alejandrak. Eta tanto hau jokatzeko pilota berri bat ateratzea erabaki dute Martak eta Alizek, hau ere aurrez erabili dituzten bien antzekoa, bizia, eta behar bada ez dakit ezote den are biziagoa, pilota hau zorutik ere nahiko gertatzen baita. Bai, hartzen da botetxu baita ez, bote gehixio du lamateu, eten aldia guain urdinen aldetik.
18-6 markagailuan. Bigarren etenaldia eskatu dute Malenek eta Alejandrak, eta hor eskuekin ere ari zaiok keinuak egiten Alejandra Maleni lasai egon dadin, eta orain ez dakit zer izaten duzuen buruan, hain atzetik zoazenean, lehen esan dugun moduan, apurka eta tantoz-tanto joatea da helburua, emaitza eta partida bazterrutzita. Bai, hoi da, ez etxitzi bati batez, segitzie tanto danak lantzen, eta bikotien artin alkarrean imugeman, eta hoxe, eutxi. Botillero hurbildu zaie Martari eta Alizeri, okerrezpan naiz Alizeren ama da. Botillero lanetan dutena, Martak eta alabak berak, eta lehen hurbildu zaie Alejandraren aita. Maleni eta biei, baina orain Botillero hori gabe ari dira. Ura eskatu du Alejandrak, ekarri diote Botille, eta hortxe dira. Eta behar bada bigotearen zama bera ari da hartzen, Malen akaso urduri egongo dela, ikusten ariko delako, Alejandra. Bai, bikotien beti ez, partidu dijoan einen ikusteak, bagoitze nolako izitean izitea baita, baina, atzetik askotan igual hobeto ikustea gauzak. Bai. Eta, nik uste tondo torko zaiola Malen nire, jokun ez da gehiagik sartzen partidu dijoan bezala, eta ondo torko zaio. Partiduaren beraren irakurketa egiteko ere behar da atzelariak du. Aukera gehiago atzetik partida osorik ikus baita iteke, aurrean eta atzean zer gertatzen den ikusita. Baina hemen zerbait azpimarratu behar izatekotan esango genuke Martari dela jokoan hasten. Egin batean, baina tanto oso gutxitan izan dute jokoz kanpo Malenen eta Alejandraren susperraldi txiki horrek iraunduen denbora tartean, baina gero berriz ere sakea hartu duenean min egiten hasi zaie aurkariei, eta tanto honetan ere sake bueltan zabalaldean pilota ipinita ezinezkoa gertatu zaie, eta orain ere bipareta jotzean zenbat zabaleratzen den ikustea besterik ez dago. Jokaldi horrek pilotaleku honetan egin dezakeen minaz konturatzeko 26, pitanto besterik ez, eta uraren aparretan dabil. Marta joko bikaina erakusten eta aurkariak zertarako aukerari gabe uzten behin eta berriz. Bai, ikustea, bikote ordeina kostatzen hain zaila, baina bikote gorraiak behan hau ondo egiten nahi dela, ez? Eta Marta hor aurrien arbatzen nahi pelota ikusia oso arriskutsu dela, eta gaina aurren nagoen espaldin aurrengo pelotak adan bukatzeko dola, eta atatzen nahi zezko gauzak, pelota oso bizidagiki, eta asmatzen nahi da. Zabalera Alejandrak, zabaletik eraman Martak, txokoko dejada arroxamarra Malenek, iritsi eginda Alize, berriz ere atzera Dimoztarrak, eta gozo bitarditik luzesiago Goizuetarrak. Ezkerrera Perezek, eraman ezkerrez Alizek, ezkerra da eta behar bada horrek ere Leire Galean orengan esan genuen moduan ezkerrari ezker paretaren bidez erasatea beti izaten dela nekezago, eta Alizerekin lehen partidan ere esan genuen ezkerretik min egitea akaso ez dela lanik errazena izango, eta gaur ere ikusi da hor gero ematera joan da Alejandra, eta kontroli gabe goiko koltsoira joan zaio pilota. 21-6 batzuetan pilota begien bistatik galtzen duzunean eta ematera zoazenean ez duzu eskuko indarra kontrolatzen, eta kasu honetan ere gehiagitxo behar baino gehiago loratu du pilota Alejandrak berak. Bai, pixkat eman berra eginez nahi dezu austie, eta gehitxo arratu du. Eta gaurko partidarekin ez dakit, 22-6 bukatuko den, edo beste tantorik egiterik izango duten Malenek eta Alejandrak, baina alere aurreko asteetako emaitzak ikusita 22garrena gorriak egitea lortzen badute, lider inolako zalantzari gabe geratuko dira, eta tanto kopuru oso positiboarekin. Orain arte oso tanto gutxi egin dizkietelako
aurkariek, baina tira, 7. egin dute, atzean Alejandrak jarri duen pilota bati esker, eta hemendik aurrera beste tanto sortaren bat egin dezaketen. Batzuetan pilotan ez baita dena, 22 iristearekin bakarrik neurtzen. Ez, hoi da, askotan markagailuek eakusten ez da iziten partiduen gogortasuna. Eta, bueno, gaur naiz da azkar jun, ikusi tanto polis batzu bintzet eta bueno, guendiken, otagarranen gaude, eta bauzke bikote urdinek beste tanto sorta bat eitu gokera, ber. Bai, eta tanto honetan Marta ari dira jokoz kanpo uzten, aurrena txoko aldetik behartu dute bera, eta Alejandra ari da arrotzen, oraingoan Zabalera bideratu du pilota, eraman eskuinez Martak, baina uste dut gaizki jo duela, eta hor eskuan bertan geratu zaio pilota Maleni. Ez baitu Martak bezala bat ere ongi joal ere, nik uste Martari aldageletara joaten denerako ahaztuko zaiola eskuko mina, garaipenak beti gozatzen baitu. Minoro ez bada lesio larrie, baina orain ikusten ari gara gurasoenera doanean ere eskuari oratu diola, baina dira nik uste aldageletara joaten denerako ahaztuko zaizkio min guztiak, garaipenak beti goxatzen baititu halako kontu txikiak. 22 eta 7 kontu amaitu da gaurko lehendabiziko partida, eta lehen ere partida jokoan zela, partida aurreratuagoa zela aipatu dugu. Marta izan dela protagonista nagusia. Azken tanto honetan ere saiatu dira Marta jokozkan uzten, Alejandrak izan du alderdi horri zegokionean pilota arrotzeko eta behar bada aurkariak atzean uzteko, atzean mantentzeko aukera, baina azkenean zorte pixka bat ere izan dute lagun Malenek azkenengo pilotaka da, ez duelako bat ere ongilo gozo-gozoa izanagatik. Bai, nik uste ez dala sartu erabat partidu guztin Malen, eta kosta intzai hor pelota, eukizizia, frontoira, euna etzan itzingo berie, eta, bueno, aukerako bezon eozarriteko, eta azkenen ezertan etzaio gelditu, baina, bueno, urrengo beste bi partidu gelditzea izke, borroka iteko, eta beste egun bat, beste bikote batzuk izango dira, eta ber. Hori da, partida... Behan nahiak usteko aukera duen. Hori da, partida honetan ez da txapelketarik amaituko, 8 partida dira denera, bikote bakoitzak denen aurka jokatuko du joan etorriko ligaxka honetan, eta 8 horiek bukatuta egingo dugu zein bigote bi diren finalean. Atxeden setean geratu dira Malen eta Alejandra partida azterten, eta alde horretatik ere beharrezkoa da komunikazioa. Martak eta Alizek ere ez zuten jokatu, duela 2 aste sopuertan txapelketari ekin zioten arte, eta Malenen eta Alejandraren kasuan ere gauza berbera esan genezake, baina partidak jokatzeak eta sentsazioak biltzeak ere mesede egiten du, inundik ere. Bai, hori da esan behar da, baita promozio mailan alkarrekin jokagoa eko dela, ez, eta hori gu lehenengo mailako, gehixo gutxixo alkarrekin jokautago gehienak, eta hauek berriz ez, eta hori beti zaila bizitea ez, ez autu bakoitzek, eta, komplikago bizitea baita, eta, meritu baita ondoa idenak, eta, oain pixkana partiduak eta txapaketa horra dihula antzamatea bikote bezala gehiago ezautzen, da hobeto alkarren arteko konplizitatea. Eta hor askotan partidetan ere esaten dugu, Maitek psikologo lana ere egiten duela, eta hurbildu zaie biei goibel daude kopetilun, normala ere bada, inori ez baitzaio 22 eta 7 bezalako emaitza batean galtzea gustatzen, baina hemendik aurrera esan dugun moduan buru altxatzea besterik ez dago. Lanean segitzea, geratzen zaizkien azkenengo bi partida horietan maila hobea eman dezaketelako, duela 2 aste garaipena lortu baitzuten Olaberrian, eta hor demostratu baitzuten zertarako gai diren, edo zertarako gai izan daitezkeen ondo baldin badira bintzat. Bai, hori da, oandikan ez da txapelketa bukatu ez, eta egun honekin ez dago ditu berri. Beste egun bat izango aurruna, beste bikote bat,
inolaz gaur tanto aberaxagatik bat, bueno, eta behana ez duelako igual eman burumakurra oangoia, baina urrunako berriz pronto emorra dago aurre egiteko. Azkar partida honekikoak amaitu aurretik estatistikak errepasatuko ditugu. Martak egindakoak izan ditu guztiak, bat ere pilotarik ez baitu galdu, Sakez 4, Zabalera 2, atzera ere beste 2, eta biparetaz bat ere amaitu du, eta bat joan zaio biparetaz egina kanpora, beraz galdutako bat ere izan du Bizkaitarra. Galitzek dejadaz egin du bat, eta galdu ere bakarra egin du. Maleni ez diogu, ez egindakorik ez galdutakorik apuntatu, baina bere izan dute partida guztian zehar jokozkanpo, eta ez da alakoetan ezer egitea erraza izaten, eta Alejandrak egindakorik ez du izan. Bi pilota galdu ditu. Geure kontuen arabera, 28 minutu eta 7 segundo irondu partidak, eta azkenean emaitza 22 eta 7koa izan da. Marta Gomezen eta Alize Sagardu biren alde, eta azkenerako eurek irabazi dute partida, eta eurek jarriko dira lider ziren bainoare liderrago, tanto aberatsa kontuan hartuta. Eta orain bai eguneko bigarren partidan sartuko gara, ikusten ariko zareten moduan beroketa ariketak egitera atera dira kantxara lehen mailako partidan ariko diren lau pilotariak. Naro Agirrek kirol jertxe ere erantzi du, eta orain aiei berotzen utziko diegu, eta berehala etorriko gara gero partidan sartu aurretik sailgapen errepasatzera. Gorriz Leire Oskozek eta Naro Agirrek jokatuko dute, Urdinez Auzkari, Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu izango dituzte. Berehala gara bigarren partida honekin zestoatik. Mikro irikitzak. Berehala hasiko da bigarren partida hau Zestokako Gurutzeaga pilotalekuan. Esan bezala Leire Oskozek eta Naro Agirrek jokatuko dute Jera Iturriagaren eta Ane Mendibururen aurka, baina zertan hasi aurretik promozio mailan bezala sailkapena zertan den erakutsiko dizuegu apur bat kokatzeko ere. Partida bana jokatu dute bikote gehienek, eta batek ere baditu, bik ere badituzte bi, eta gaur hirugarrena horietako batek. Lider dira Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu. Partida bi jokatu eta bat irabazita, lehengo astean
beran lortu zuten garaipena, puntu batekin baita Maili Barrokal eta Amai Arrastia ere, hauek ere lehengo asteko garaipen horrekin. Hirugarren Sopuertako puntuarekin Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo. Laugarren bitik batekin Olaberriako puntuarekin Maite Mujika eta Natale Aranburu. Natale ere gaur hemen da ikusleen artean. Bosgarren Leire Oskoz eta Naroa Agirre. Eta seigarren Eneri Zarrieta eta Leire Galeano, baina ala ere sailkapena ala egonagatik ere aurreko asteko partidak eta gaurko lehendabiziko aukenduta guztiak izan dira borrokatuak eta horrek ere beste zerbait eransten dio txapelketari. Hemen hasieratik baitaude lehen puntuak aresti. Bai, ikustea, nahiko banauta darela puntuek ez, eta handik hasiera bakarrik da, baina aurrea digu nahi nene, nik uste, hortako aukera ondile daudela, eta bueno, gaur ikusikoa ez. Bikote gorraia saiaukoa aurreneko puntuei lortzen, da berriz banatzean, bikote urdinentzako di. Lider gaurkoa jokatuta, nik uste lidertzari eutxiko diotela, hanek eta Gerak, baina badaezpada puntua lortzea beti izaten da komenigarri. Hemen gaur galduko balute ere ezingo genuke esan txapelketatik kanpo geratuko liratekenik eta egoera kritikoan leudekenik inondik inora Leire eta Naroa, baina badaezpada gero beti premiarik baldin baletor, hasierako puntuen premiarik baldin baletor, hobe zakua betetzen hasieratik hastea, aukerarik baldin bada behintzat. Bai, normalen ala nahi zitea ez, hasieratik ja puntu lortzen hastia eta bueno, eta bestia sensazionak izatea ez, nolako sensazio izateien partidun ziar eta bueno, a ber, tana matego bakoitzek berea eta partidu behar bat ikusten du. Eta partida on bat ikusten dugun. Hori nahiko baitu pilotazaleak, gaur ona ez da askorik etorri, pentsatzen genuen gehiago ere agian etorriko zela, baina ea bada, etxetik begira ari zanetenok ere partida honetaz goza dezakezuen. Badoaz apurka. Jendaurreko aurkezpena egitera lau pilotariek, baina xelebre hau ere, pilotariak preste hon eta oraindik epailea urreratu ez izan abator Jon Etxeberria epailea ere. Klubeko kontuetan behar bada hobeto modatuko da, epaile honetan ez da ohituta egongo, baina hemen dator Jon Etxeberria bera ere, oraintxe hartuko du partidan erabiliko dituzten pilotak dituen saskia eta gune batetik bestera emango diote partidari hasiera. Atxeden zetera urbildu daiera freskagarriari azkenengo trago egitera, jarri dira. Erdian epailearentzako tokia utzita, epaileare urbildu zaie eta badoaz beraz, lau pilotariak jendaurreko aurkezpena egitera. Jon Etxeberria epailearekin batera eta bada bigarren partida honetan zer eskaintzen diguten, zortea opadie. Lau pilotariei, txapagora Etxeberriak eta Jera Iturriagarentzat kolore urdina ikusi diogunez txapari. Jera Iturriagak lehendabiziko sakea eta hemen ere lehen partidan aipatu dugunaren bidetik joan daiteke partida. Pilotaleku azkarra da eta saketik min egiten ahaleginduko da Jera. Eta Leire ere ez dut uste ezaugarri horri dagokionean erren ibiliko denik. Sakeak ere baztertu baititu normalean lanztarrak. Bai, bi aurrelarik ondo moldatzea bai saketik da bai errematien da, baina bueno, esan behar da, gaurko bi bikotetako atzelaieke esku gozo dela, oso ondo moldatze bi eskukin eta baztartu asko dituela ez. Da, ez dira ustalei, baina oso pelotaile die, eta bueno, nik uste gaur atzien baino aurrien
saiatuko dela bi aurrelai hauek bileire joku bizile gustatzen zaie eta aber zein ondona moldatzean da tanto ehar batzu ikustetu. Eta lehen ibili gara hemen pilota zale batekin izketan, iaz hemen izan ginen udaberri torneoarekin eta okerrezpan naiz binakako partidan Ane eta Naroa izan ziren elkarren aurka eta partida benetan gogorra izan zen. Beraz, gaurko ere ordukoa bezalakoa balitz poztuko gineteke. Maila ona emango luketen seinale litzateke eta pilota zalea gustura geratzea. Hasi da partida eta hasieratik atzelariak behartzen ikusi ditugu nola jera ala leireierak egiari zor behar bada ez du aukera askorik izan jokoan hasteko, gero aurrera Naroa etorri denean jokaldia egiten ahalegindu da. Baina txapazpira joan zaio eta hau ere aipagarria iruditzen zait atzelaria izan arren pilota jaisteko eta aurrean aukerak izan ezkero jokaldiak egiteko baliabideak ere badituela Naroa Agirrek. Bai, aurra jundako nor moldatzea Naroa hortan. Nik ustetu hain eskatu indio pelota, baina pelota biztatik pixka galdu indula eta ez duela berbezela ikusi. Izan liteke, bigarren tanto dago jokoan, Jeraren sakeari erantzun dio Naroak, gero atzelarien arteko lehia. Lautarditik gane, luze. Ezker paretara, ezkerrez Naroa sardadin, eraman. Jerak ere atzera, gerrian jotako pilota. Eta baita Naroak ere. Aurrelariei. Sartzeko aukerarik. Eman gabe oraingoz. Frontik sartiko pilota, baina abiadura handian hanek bideratua. Nado jaso eta tankera bereko beste bat. Eskuinez gozo atzera. Zestoarrak eta baita. Han ere hemen elkar hautsi nahian dabiltzala ematen du, gero Naroak jaitsi du eta lehen esan duguna nik uste oraintxe berretsi dela, urrundik pilota jaisteko baliabideak dituela. Aipatu bizuegu aurreko tantoan pilota hori txapazpira joan zaionean eta orain ere urrundik errepikapenak erakutsi digun moduan pilota jaitsi du. Bien tartera luza jarri, Jera bere tokitik atera eta azkenean hainbeste gaiztotu ez zen jasotzeko aukerarik ere ez baitio eman Jerari. Ba, ikusi ez, bi atzeleiek parez pare nola abiltzen pelota eguen, eta bueno, aukera duenen bilen artea moztu du eta asko sartu zaio pelota. Batetik gainean balitz Leirek aukera izan zezan edo zer egiteko, edo aukera jokaldi garbi egiteko etorzekion, eta gero bestetik Jera bere tokitik urrun uzteko balizko ondorengo jokaldi horrek eraginkortasuna ere izan zezan. Bigarren tantoa jokatuta, berriz ere jokoan hasten Zabalaldera pilota irekita. Naroa ikusi dugu. Kasu honetan Zabalera irekiagatik gero Jera azkar etorri da aurrealdera, baina bera behartu nahi ez izan arren atzean pilota jarrita. Aneri baztertu egin zaio eta azkenean tantoa Leirek eta Naroak lortu dute 2-1 eta orain artean joko praktiko egiten ari dira. Atzelariak eman egin dio orain artean pilotari, aukera tanto egiteko aukera izan duenetan ere beldurri gabe jo du erasora. Jokoan hastu du eta gainera tanto bat ere eman dio jokoan haste horrek eta aurrean atzelariak zabaltzen dizkion zuloak orain arte ederki baliatu ditu. Bigarren tanto hau egiteko Leire oskoz aurrelariak, beraz bikote gisa ongi hasi dira funtzionatzen. Duela 3 aste Olaberrian izan ziren moduan. Bai, atzetik gainean Naroak ondo induko jo Leiregiz. Eta nik uste oso ondo moldatu gehiela pareja hau ain arte naiz da ez dien bikote zela ibili. Ondo moldako gehiela eta Leirek bere aukerak ondo moldatzen baleuko. Eta behar bada hori da, bikote batek ondo uztartua izateko bete beharreko lehendabiziko baldintza. Elkarren artean komunikazio ona izatea eta eskema zein den hasieratik garbi uztea eta ahal bada aukerak baldin badazuzkizu betetzen saiatzea ere ez da batzuetan oso txarra izaten. Ez, hori da. Dana, hain dutago guztia ondo inezkio oso ondo jongoliek gauzak.
baina, bero, guain arte mentzan nik uste lau pelotaiek partidu ondo sartuta ikusteie, eta serio idei lanin. 2-1 emaitzarekin beraz, partidako laugarren tantoa dago jokoan, Oskoz gatzera, gaiztotu egingo zaioan eri baina ekarri ezkerrez, oso pilota zaila izan arren, leirek ireki, jerak bildu, eta horratzean aurkariei traba eginez geratu da, nora joan etzekiela ane, biak hain gainean zituela konturatu denean. Oraingoan berak ireki du, hanketara jokatu dio leireri baina Nafarrak ekarri, bien tartera luze eta indartxu Iturriagak Agirrek jaso duela, baina eta gero Mendiburuk atzera jaso Agirrek eta gainera Iturriagari sartzeko aukera kendu dio. Leirek orantxe izango du aukera ezker pareta gertu zuen eta behar bada irekitzeko etzen. Aproposena ere, oraingoan ark ireki du, txokoko jokaldia jerak, ordainetan Leirek berak ere bai, hanek eraman du eta gero Naroa gatzeratu eta urdinak toki zaldatu ikusten ditugu, han etorri baita aurrera, jera atzeko kuadroak zaintzera korrika abiatu den bitartean. Amerik jota zaila gero, bildu eta berriz ere, ohiko tokira bien tartera lehengo legez, jaitsi, Naroa Agirre gerria sartu agindu eta pilota luzatu, Mendiburuk, Iturriagari aukera etordakioke oraingoan berriz ere jaitsi, aurreko aldizen baitetan egin duen moduan, Mendiburuk atzera eta Zabal aldera, ezker galdetik Zabalera etorri behar izan du Naroak, baina ongi bildu aldere. Horrika eginagatik ere eta biltzearekin bakarrik ez da konformatu, lanak eman baitizki oierari, oraingoan hanek atzera, airez eraman Naroak, txokoko bejada hanek, eraman Naroak eta orain atzealdea libre, baina Leirek kubritu du airez jaso eta oraingoan Zabalaldea estaldezan agindu dio Naroak Leireri eta gero berak atzera jo eta pilotaka da horri esker tantoa lortu eta batzuetan aipatzen dugu, askotan bat gehiago joaraztea izan daitekeela, partidan gakoetako bat, aurkaria neka daitekeelako batetik eta bestetik bikote zurruna osa dezaketela erakuts diezaieketelako ala aurkariei eta kasu honetan ere horixe bera pasa da. Defentsan partidaren zati luze batean ibili behar izan dute Leirek eta Naroak eta azkenean aukera ikusi orduko atzera jo, aurkariak euren tokitik atera, hainbatean ez zirelako prest jasotzeko ez jera eta ez tan ere, eta bide horretatik tantoa lortu dute, Oiana. Bai, ikusi dugu tanto oso borrokague, moitu eta erra ez, bukera honakin. Bai, zen berda, bi bikotiek defentsa handiko diela, eta nik uste partidu asko gordu laikela gaur. Bikote batek behera itez pau, baina nik uste eutxiko diela danak eta gor jongo ala partidu hau, eta bakoitzak bere aukerak ondo baliatuz. Arlo fisikoari dagokionean ere badakigu ongi prestatutako kirolariak zaretela, horretarako zarete profesionalak ere, eta tira, gaurko partida hasiera honek oharkabean lehengo astean beran izan genuen horretara eramaten du gure begirada. Hangoak ere gogorrak izan baitziren oso eta partida honek ere hartu baitu hasieran behintzat ordukoaren antzeko traza. 4-1, orain ere atzera Leirek bidali du pilota eta nik uste gorrien nahia orain kargatzea izango dela, jerari aukera garbirik ez dakion etorri aurreko kuadroetan tantoa bukatzeko ezbaitu gauza askorik behar. Bai, hoi da, eta nik uste baita bikote gorreia bazartzen nahi dela asko asmatzen nahi dio horra ezker pareta hori bilatzen, eta horrek beti aukera gehiago sortzeitu horra aurrien euzer gauza egiteko, eta oso ondo idea asmatzen da, nik uste bikote gorreia fuerte etorri zaigula gaur. Eta zer nola baztertu duen zer nola baztertu nahi duten edo zer nola baztertu nahiko luketen jakiteko azkenengo sakea ikustea besterik ez dago, ezkerparetan sake oso zaila jarri dio Leire Oskozegane Mendibururi eta 4-1 5-1 egin dute ala, oraingoan sake arroa, baina lehengoa baino hobesiagoa behar bada eramateko Leire anerentzat, ez zafarraldi bat, hau ez da Leireren aurreko sakea baino asko zobea ere. Labur geratu zaio pilota Naroari baina jaso, jerak ireki.
Leirek bildu eta pilota ezkerparetara sartu, hanek ezkerrez jaso, eta horrengoan Naroak arrotzeko pilota izan zezakeen, kolpea gainera azken unera arte gorde du, eta pilota jaitsi eta gero ordainetan hanketara jokatu dio, Jerak berak ere Naroari, eta ezin izan du hor. Zestoarrak jaso hor gainera azken unera arte. Itxaron du, eramateko pilota zertxo bait baztertu ere egingo zion. Azken unera arte itxaron nahi izateak eta bateko eta besteko kontuak direla. Eraman gabe geratu da pilota hori Naro Agirreta zuzenean tanto egin orduko. Epailearen saskira jo dute beste material bat apartatzera. Bai, beste pelota bat. Ja, ez oso desberdin ote da onbila. Nik ustete aurren piskat geixo sartzeko aukera ukitzeko izan daikela Jerak, eta zehatatzeuen. Eta kaso Jeraren ezaugarriak sartu zaleagoak direla kontuan hartuta, behar bada pilota biztiago baten bila egingo zuten saskira, hala? Ez dakit, ikusikoa ez. Lehenoko pelotakin bikote gorreia beha gehiago luzatzen nahi dira, asmatzen nahi dira gaina, bikotek Leirek asko luzatzeu, eta nik uste igual pelota bajuxo bat otean, ikusiko. Izan liteke, baina hasieratik tanto jondo ekitea garrantzitsua dela badaki pilota zalea denak, eta ez dakienak oraintxe Jerak Naroari jarri dion sakearekin ikuste garbi geratuko zitzaizkiola kontuak. Piloteoan orain bi atzelariak elkarra utzi nahian, baina era berean elkarri pilota zaiak jarri, atzera oraingoan Jera Iturriagak, Naroak jaso eta hien tartera luze, han esartuko da orain, eskuinez luze xamar txokoan barrena, ezkerrez eraman Naroa Agirrek, Jerak jaitsi, gainera etorri zaio Naroari, baina jasotzeko ez du arazorik izan. Oraingoan atzetik, luze, iruterditik, hiru ingurura, atzera, berriz ere gerria sartuta Hemendiburuk, gaizto doa eta badara makarga pilotaka da horrek, eta azkenean Naroari eramateko ez zaio bat ere erraza geratu, eta azkenean ez din izan du ez erregin, tantoak jarri zezan 3 eta 5, beste pilotaka da gaizto bat hanek jarri duena, eta askotan aipatzen dugu, hane esku gozoa dela eta baztertzen ere ongi dakiela, azken pilotaka da urren erakusle, oiena. Bai, eta nik uste bi atzelaiek gai dira hortan ez, oso ondo asmatzen da bueno, aiztapeak ondo moldatzen dian, bueno, azkenengo hau oso ondo sartutako izin da, hilda gelditu hor bostardeien da ezin izin dugu eltago Naroak. 3 eta 5 beraz markagailuan eta beste tanto bat jokoan, zeinetan atzelariek daramaten orain arte jokoaren erantzukizuna. Aurrelariak ikusle soil, zeinek gehiago luzatu elkarrekiko leian Agirre eta Mendiburu, zabalera etorri da oso nik uste horrere jaisteko intentzioa izan duela Naroak, baina azkenean gainera etorri zaionez ezin izan duela bere helburua nahiko zuken legez gauzatu. Oraingoan Jerak aukerakoa, gerri-gerrian jo eta indar handian irten da pilota 5 eterdiraino, Naroak eraman, Jerak zabaleratu, Leirek bildu eta atzeratu gainera, Jerari aukerarik ez geratze aldera atzera berriz ere, jaso hau ere, Hemendiburukia pasatako pilota zuen, baina irez ongi moldatu da, Uhartearra. Jokaldi alen da bizitxokoan, gero txokoa baliatuta, baina luzesiago bien tartera Leirek berak, hanek eraman eta Naroak berriz ere, pilota luze jarri Inarrosi. Baita horren ostean hanek berak ere, Naroak jaitsi, bertan da Jera eraman eta atzeratu, baina aurrekoetan hanek pilota luzatu duen, baino gutxixiago. Jerak ireki, indarrandian irten da pilota. Lehendabiziko partidan ikusi dugun moduan zabalera berriz ere Jerak jokaldia, Leirek bildu eta hor airez sartu da hane pilota eramateko asmoarekin, baina hor bebetik jo behar izan du eta bebeko posturan jotzeak gainera, bebeko posturan jo behar izateari gainera
intarrandian doala eransten baldin badiogu, horrek lan errazak ez direla ematen digu aditzera, eta kasu honetan ez zuen postura erraza, baina ez zen erraza bestela ere abiadurarekin pilota jasotzea. Bai, da, nahiz da bolea oso ondo moldatzean defentsan, hau oso behetik hartu du eta ez zaio eskunu ondo sartu. 6-3 marka gaioan, eta berriz ere Leire Oskoz etorri da sakea ateratzera. Naroa sartu da lauterditik. Iruterditik Jerak moztu. Ona izan daiteke jokaldia, baina azkenean Leire gertu zegoenez ez zaio bueltan aukera garbirik etorri. Erasora jozezan berriz ere. Leirek jaitsi, baina Jerak azeratu, hor ez dio pietako inork aurkariari aukera garbirik eman nahi ematekotan ere behartzetik etordakiola, saria etordakiola nahiko dute biek, eta lan horretan orain arte dotoreari dira, beste bipareta bat, asko zabaleratu da, azkenean eramaterik ere ezpaitu izan Leire Oskozek, 4-6 erdi-erdian hartu du pilota, eta halakoetan pilota leku honetan gerta daitekenaz lehenago ere konturatu ginen, asko zabaleratu da pilota, eta eramateko denborrarik ere ez dio eman, eta ez da zabalera joatekorik ere Leireri, abiadura handian irten den seinale. Bai, era hor, tanto azkeneko tanto hontan ikusi da hor, azpitik pelota ibiltzen, erasuen, eta gero hor aukera daukanean erkiguko du bipareta hori lehen esan den da bai. Atea itea, eta ondo baliatzeko lagotan tanto bukatzeko. Beste tanto bat jokoan, Naroa sartuko da, eskuinez, baina ezker paretatik behartu xamarrik. Jerak ireki, Leirek bildu eta gaizto jarri, eraman hemendiburuk, txokoan Leirek gaiztotu egin zaioan eri eta azkenean eramaterik ez, baina ez dakit hor jasotzera bakarrik ez ote den joan, eta jasotzeaz gainera hor aurrera etorri denerako pilota altxatzen ere ikusi dugu, behar bada beste zerbait ere egin nahiko zuelako. Nik uste azkeneko momentun sartu ziola asko ez, pelota da ezin zindula jaso. 7-4 markagailuan, eta berriz ere Leire Oskoz sakea ateratzera. Jarri du. Negeraman, eta gero garbia. Edo zer egiteko Leirentzat. Urrena Jera behartu txokoan, eta gero Zabala libre zuela aprobetxatuta. Ara bidali du pilota. Negeraman egin dio alere. Bi pareta oraingoan Leirek, ez da txapa gainera iritsi. 5 eta 7 aukera txarra. Gaina indar apur bat handiagoa beharko zukeen gainean izateko. Bai, ikusi du, ondo ikusi du ez. Ja, barrokaldeak hartuta zudela bikote urdine, baina ez zaio ondo atea eta bera juntzaio. 7 eta 5 beraz. Eta 5 eta 7 hobesan da. Kantoa urdinak egin dutelako sake ateratzera. Jera Iturriaga erdiko sakea orain. Naroak inolako erantzunik gabe jaso, eta gainera Jerari sartzeko aukera kendu. Orain ere luze. Jaitsi, urruntzen ane, baina eramatzea lortu du. Naroak atzera. Eta baita hanek ere, hemen garbi dagoena da, bi atzelariak euren inguruan izan nahi dutela pilota. Halakorik gertatzen ezpada, jakingo dutelako guk bezain ondo aurrean mine egiteko pilota gera dakiekeela nola Leireri ala Jerari. Bai, hoi da, eta geho oin ikustea ez, horrelaiek behira daude, baina geho sartzeko aukera doken bakoitzien miniten nola saiatzen, eta ezker paretoi ondo bilatzen idea atzailai hauek. Eta
atzelariak ez ezik aukera garbiak datozkionean ere Naroak berak jo du hainbatetan erasora eta badakigu atzetik ezingo dela behar bada aurretik bezain beste min egin eta aurretik bezain besteko eraginkortasunez ez daitekelako ari, baina ongi ari da lan horretan ere pilota jaisten eta aurkariak nahasten Naroa Agirre. Bai, Naroak bista hona dauketa ikuste honin aukera bukatzeko miniteko zalantzak egin gabe hortan saiatukoa. Bere-berea du hori, oso pilotari ona da gaztea izanagatik eta gaur ere demostratzen ari da partida gehienetan ondo bada behintzat erakutsi ohi duen legez. Kasu honetan pilota zaila Jerak jarri dio Leire Oskozi eta lantzekoak eramaterik ez du izan. Beraz, Jera Iturriaga sakera beste behin 6 eta 7 markagailuan, Naroak eraman du sake hori eta gero urrundik zeinen dejada dotorea eta zehatza Jerak oso urrun zen eta ez zen batere erraza halako jokaldi bat egitea, baina edertu atera zaio Jerari eta zazpinako egitearekin batera partida lehendabiziko aldiz etetea erabaki dute Leirek eta Naroak. Bai, ikustetan ez, lehen Bikote Gorreiek aurre egin du pelota tanto gogorran ondoen eta guaingo berriz bestaldea eroidia eta bueno, Jerak hor aurrien hartu du nontan bere jokalditako bat ezin da eta hor txapa gainen ondo botata pelotak eroitea gelditzea eta hor ezin izen du ezarrein. Askotan aipatzen dugu eta gaur bertan ere ni uste esana dugula Jerak ez duela askorik behar zantoa egiteko eta orain demostratu du eramateko pilota zirudien batean moztuta tanto bazten erraz egiteko gaitasuna duen zazpina markagailuan eta berriz ere Jera sake ateratzera etenaldia taktikoa izatea zainera behar bada nekeak eraginare izango zen. Partida hasiera gogorra baitoa, 22 minutu terdi besterik ez dira partida hasi denetik, baina intentsitate handian eta alakoxe tentsioarekin ari dira jokatzen azken tanto hauek bereziki. Partida gogorra izaten ari dela, ematen du horrek beraz aditzera. Beste tanto bat jokoan, esan. Bai, hoxe, pilota askoko partio ikusten ari gata, oandik zazpina dihoztela. Bai, zazpina, oraindik lehen erdia ez da bete eta lehen erdia bete gabe izateak berak ere badakar, 22 urruti izatea ondorio modura. Eta partida hala joango balitz, bukaerar arte asko gogortuko litzateke. Bai, ikustea laneako daudela eta lan asko egiten nahi dela eta bueno, partido atea berdunak hortan saio gorko dela. Inolako zalantzarik gabe gainera, Jerak behartu ditu tanto honen zatirik luzeenean aurkariak, izan duenean eta aukerak etorri zaizkionean aurretik eta bestela atzealdera pilota bideratuta eta pilota ezker paretari itxasita atzealdetik lortu du tanto egite azkenerako 8 eta 7 berriz ere aurretik dira markagailuan neure datuak zuzenak baldin badira partidan lehendabiziko aldiz orain arteko guztietan 4 eta 1, 5 eta 1 ere bai, 6 eta 3 eta 5 eta 7 Leire eta Naroa izan direlako aurretik markagailuan une oro. Orain lortu dute lehendabizikoz, baina aurretik jartzea Iturriagak eta Mendiburu. Naroak luze jo du atzera, gerri-gerria sartuta ez da erraza izango jasotzea hanerentzat, azkenean baztertuta zioak ionez, eramaterik ere ez du izan uartekoak, halakoak jasotzen ikusi dugu. Hau baino lehenago, eta beste partida batzuetan ere bai, baina ez zen erraza indarrandian atera zaionez eskutik baztertu egin zaio erabat aneri, ezkarparetan pilota hori. Bai, Naroak hor pelotazo bikaina jo du
ondo arrotuta baztartu pelote hilda eta hor lana izetik jo batzela llegatatzen da honen kontan ezin izin du anekatea. Zortzinako berdinketa beraz, markagailuan eta beste tanto bat jokoan. Naroak eta Leirek atera duten beste pilota batekin, hau lehengoa izango dutela esan, nuke inolako zalantzarik gabe beste bat ateratzea erabaki dutelako. Eta hau bistakoa da, bestelako ezaugarri batzuetakoa dela, gorriei komenigarriagoa zaien jokorako aproposagoa beraz. Nik uste bilek ondoan luzatzen nahi dela, ez da orduan Leire sartzen hor atzekaldean mina iteu, eta behantzako, da eskun ondo sartzia importanti zitetan, nik uste behai oki dabiltzela pelota honekin da behan autu ditiola. Zabalera bideratu du pilota lehenagoan hemendiguru, baina Eskozek ederki jaso du eta orain atzelariak ari dira. Partida honetan zehar askotan ikusten ari garen bezala pilota luzatu eta elkar hautsi nahian aurrelariak aukera garbirik izan ez dezaten urrundik sartu daiera, baina orain ere aurkaria behartzea izan da bere helburua irekitzearen bitartez atzera Naroak eta Anek ere bai luze pilota erabiliz eta elkarren gorputzera jokatuz. Pilota gainean izateak jasotzeko zailago jardi ezaion aurkariari. Oraingoan ere gozo atzera luze. Anek eraman Leirek urrundi jaitsi eta bitartitik atzera Jerak labur geratu zaio espero baino laburxiago Naroari pilota hori, gero Jerak ere jaitsi du, ezkerrez eraman garrandian zijoan pilota hori. Altxa bere burua lurrera botata Leirek, orain ere gainera jokatu dio Jerak aurrelari aurkariari, frontis erdiko pilota baina indarrean ateretakoa hau ere. Eta berriz ere jokoa apur bat lasaitu da. Leirek du orain aukera erasora pasatzeko atzeratu. Baina Anek badaki zer ez duen egin behar. Jerak jaitsi. Urrundik bien tartera, baina gaizto eta ezkerparetaren ingurura bildu du pilota hori. Anek zabal aldera, ezker paretatik kantxaren erdi aldera etorri behar izan du Naroak. Mendiburuk atzera. Ongi jaso, Naroa Agirrek eta hau ere tanto gogorra doa, dejada Jerak eta azkenean jasotzerik ez du izan Leire Oskozek, oso zaila zen dejada, azkenean txostere egin dio pilotak eta horrek ez dizkio gauzak bat ere erraztu, baina jaso balu ere bigarren botean izan denez ez zateken baliagarria izango 9-8 eta berriz ere Jerak eta Anek ateratako pilota kantxara eta ez dakit etenaldik eskatu duten edo besterik gabe. Trabaska bat, tanto luzi izin data. Trabaska bat, ematera etorri zaizkio freskagarriari, tanto gogorra izan da eta tanto ez ezik partida bera ere alaxe doa, 29 minutura badoa, pixkanaka erloiua eta horrek esan nahi du hemen lanerako gogoz etorri direla lau pilotariak gaurkoan bertara. Txapelketako partida izateak ere badakarren bezala edo ekarri beharko lukeen bezala. Bai, da tentsioa baita, ez? Beti tentsioa faktore garrantzitsua izaten baita. Bai, da. Halakoetan. Batzutan tentsio horrekin zaila izitea nahi bezala jokatzea, baina gaur pelotari hauek ondo judeo dituet tentsiok eta nerbiok eta oso ondo haidie gozatzen. Eta nik uste pilotazaleak ere lan horretan gozatzen ariko direla. Ikusten ari garenarekin gozatzeko motiboak ematen ari baitzaizkigu lau pilotari hauek. Gorriak izan dira erasoan eta orain ere badute erasora pasatzeko aukera. Lehendabizi Naroak zabaldu ditu zuloak urrundik baztertutako pilota bati esker. Ostean Jerari ere
halako moduko bat etorri zaio, baina ez du baliatu. Eta orain Leire eta Naroa dabiltza nahi duten hori plazaratzen. Atzeran Hemendiburuk, baina toki berera harro eta indartsu Naroa Agirrek berak ere. Bai, bi bigotiek pelota ondo moitzen nahi dira, baina alkarri defensa bikaina akusten nahi dira. Bai, Eta lehen ere Leirek eta Naroak egin behar izan dute hori eta defentsa lan handia egitearen poderioz etorri zaie tanto, eta orain Jerak aukera guztiak ditu hor nahi duen egiteko, dejada zabalera, Naroak ere bai, baina kanpora joan zaio. Azkenean bazirudien aurreko tanto hartan ikusi duguna berriz ere ikusi behar genuela, baina azkenean dejada bati beste batekin erantzuna izan dio Naroak eta kanpora joan zaio. Gutxigatik izan bada ere, 10-8 eta beste tanto gogor eta piloteatu bat, ia gehienak izaten ari diren bezala. bai, gorra. Bai, erasuan da defensan danetik gaire egiten. Eta hoxe bukaerapena, kanpoa jontzaiola ikusi du hor aukera eukiko zula tanto bukatzeko, baino izin dio kanpoa. 10-8 sakera etorri da, ostera ere, Jera Iturriaga. Gaiztotu egintzaio pilotan eri, baina ezkerrez ez dino beto ekarri du. Naroak, pitxarriko pilota indarrean alere. Biaso eta gero berriz ere. Bertako alaba gatzea. Zagunantz, bertakoa dela, Naroa Agirre. Eta gaur herritarren aurrean ari dela jokatzen, beraz alde horretatik sarreran berotzen ari zirela aipatu dugun moduan, pilotalekuaren ezagutzagatik ez da izango. Inork baino hobeto ezaguteko baitu pilotaleku hau bertakoa denak, Naroa Agirrek. Bai, bertako ondo ezautuko, da ezaguarriek eta danak, baina bueno, bigote urdina ikustea fronte honetan ondo moldau diela, alare. Jerak jaitsi du pilota eta bide horretatik lortu dute lan erdietara iristea, 11garrena egitea nek eta biek, eta bat ere denborari galdu gabe, badator sake ateratzera Leitzarra. Naroak jaso, oso sake gaiztoa zen, gero Jerak ireki, keinu eta negatzera, hor aurkariak nahasteko balio izaten dute. Batzuetan keinuak eta nik uste hor biak elkarren gainean zirenez Naroari pentsarazi diotela lehendabizi txokoko jokaldia egin behar zutela, baina gero arrotzeko aukera eman dio aurrelariak atzelariari Hemendibururi, baina defentsa lan ona erakutsi dute beste behin ere Leirek eta Naroak, eta orain berak beharko du pilota bien tartera Bilindan eta Gaizto. Anek jaso, Leirek berriz ere atzera, bostetik Anek eraman, ireki, indar handian doa zabalera pilota, baina ongi bildu du Leitzarrak, Naroak moztu, dejada Gaizto, eta ara horre benetan zaila zen, eta zaila izateaz gainera baliabide tekniko handiak eskatzen zituen alako jokaldi bat egiteak, pilota hori erasora pasatzeko baino asko zerrazagoa baitzen, jasotzekoa, eta hor erasora jasotzekoa zirudien pilota batetik pasatzea ez da erraza izaten, baina Jerak horretarako ere balio du, oso pilotaria da. Berak aipatzen zigun Maiteren ezaugarri ez pilotaria zela, eta alde horretatik letra larriz inor bazen bera dela, baina Jerak kasu honetan ere horretarako baliabideak ere badituela, erakutsi digo. Bai, hortan zarantzek ez da hori pelotaiak goiti beraino, eta tanto hontan ikusi da defensatiken erasoan nola moldau dan, oso azkar moitu da, eta beizte ikusi hu, nuntzion utxunie. Partidako bigarren etenaldia eskatu dute Leirek eta Naroak, etenaldia pilotan jostatzen jarraitzeko ari dira baliatzen Jera eta Ane.
Eta azkar bada ere, errepasa ditzegun partidako zenbakiak. Leirek egindako 5 tanto ditu, atzean 4 eta sakez bat, eta galdutako bakarra du. Naroak egindako 2 ditu, bata jaitsita eta bestea atzera jota eta galdutako beste hainbeste pilota ditu. Jerak 5 egin ditu, bana dejadaz eta moztuta, bana bigarretaz eta dejadaz eta beste 3 moztuta, eta ez du galdutako horik, eta hanek galdu dituenak aurkariek behartuak izan dira, eta hori da behar bada haneri galdutzakotza eta puntatu ez izanaren arrazoia, atzean jotako tanto bat egina du atzelari uartearrak. Zutitu dira 4 pilotariak atxean zatetik, eta badator berriz ere, markagailuan 12 eta 8 emaitza dugula sakera. Jera Iturria Galdeitzarra hor txost egin dio pilotak Naroari, eta jasotzerik ez du izan, eramateko prest zegoen, baina behar bada pilotak berak egin dion jukutria hori egin dion efektu ezoiko hori izan da ez ustean Naroa harrapatu duena, bote naturalagoa, arruntago egitea izango baitzuen buruan, arrak bezala beste guztiok. Bai, saketek egin dago ezin da, eta oain 13-8 urdinen alde, ez dakit, partiduko aldeik handina oantxe zotean. Bai, ez esango nuke, 7 eta 5 ere izan dira aurretik Leire eta Naroa, baina gehienez ere 4 tantokoa izan da Zuloa, 5koa badute orain 13 eta 8 emaitzarekin Jerak eta Hanek, eta apurka badoaz, 22 oraindik bide luzea geratuagatik alde pixka bat bada, eta beti aldea izatea hobe da, markagailuan alde izatea kontra atzetik joatea baino, eta horrek akaso burulanak ere eragina izan lezaken honetan, eragin diezaieke negatiboki Leireri eta Naroari, apurka 13-garrenetik 14-garrenera ere joan dira. Jerak irekitako pilota horri esker Ane eta biak, eta esan dagoa pixkanaka badoaz aurrera. Bai, Binafarrak. Azkeneko tanto hauek pixkat azkarra jundie, eta hor Leire Zabaletiken kontraerosako intento hortan bera jontzaio pelota, eta berriz lehen bezala lan pixkat iten saiu berko tanto lortzeko. Hal ere badakigu, eta hau ere gaurkoan behin baino gehiagotan aipatu dugula esango nuke, Jerak kontraerasoan aritu behar denean ere ez dituela pilota errazak jartzen, eta hau ere ez da bat erraza izan. Azkenean Leirek eramaterik ere ez baitu izan. 14 eta 8 markagailuan, eta ez dakinik partidetik ateratzen ari direla esatea behar bada gauzak azkarregi esatea zatekeen, baina irten da ikusten ditut partidatik Leire eta Naroa, eta tanto eginda berriz ere erreakzio txikiren bat egin dezaketzen, eta suspertzeaz batera pareka daitezkeen gauzak bigarren partida honetan. Berriz ere urdinak agintari Leirek aukera izan du, baina ez dio etekin handirik atera. Gero Jerak nahastu eta behartu ditu aurkariak, eta gero horren ostean anegatzera jota tantoa lortu dute urdinak 15 eta 8. Bai, partidua hasiera oso gorra ikusi dugu, eta oain ikustea gorriek Zuloik bilego ezin da dabiltzela urdinak bere leku ondo betetzen nahi die, eta tanto bukatzeko garaien, gehixo asmatzen nahi die urdinak. Eta ia, hemendik aurrea gorriek berriz behan hasierako joku eatatzen hasteien, da partidua berriz berdintzik lortzeuen. Zen erraz dasake hori, azkenean erantzunik gabe geratu da, ezker paretari itxatxita zioan, eta azkenean eramaterik ez du izan Naroa Agirrek 16 eta 8, beste ezaugarri bat Jerarengan ohikoa dena, sakeak baztertzea, eta orain ere ondo egin du, eta hala egindako bigarrena izan da gaurko partidan berarentzat. Bai, partida horrea dijola nik ustez, gehiago asmatzen nahi dara sakekin, oain bezala luzauta bazartuz, eta hor Leireke oso luzea da atatzen bazartuz, eta hemen pixu ondi jartzeu atzetik pareta ondo ontan, da torren mila jondala baina.
Beste aukera garbi handina egiteko, dejada ona, bertan da Leire eta Jaso eta aurkaria behartu, gainera eman egin dio, hanketara jokatu eta doitasun handiz moztua izan ezpada ere abiadura ematea eta hanketara jokatzea aski izan da, aurkariak behartu eta bueltan pilotak adirek izan ez denez, baita tantoa lortzeko ere. 9 eta 16 eta orain sakearekin berriz ere partidan sar daitezkeen bigorriak. Bai da, sakea berriz Leirek asmatzen hastean da horti aurra berriz beren pelotakin asmatzeuen tanto egiteko. Bien tartera jo du Naroak, Anek Jaso eta horrengoan gozo jota atzera. 3:30 5 eta 4 denera. Leire gatzera. Horren ostean ezkerrez sartuko da Mendiburu. Oskoz bien tartera jaitsitxosta egin dio pilota ganari, baina Jaso bere burua lurrera bota duela. Hau ere ekarri, hau ere hanketara jokatu bazen eta gainera bien tartera jota etzen oso erraza. Botiboleaz jokaldia gaizto doa, eraman Naroa Irregori ezken nuen espero. Jerak keinu eta negatzera, berriz ere atzerak etorri behar azkar asko. Naroa Irreg ezin eraman, oso baztertu izan da pilota eta nik uste tantoaren dinamika Hanek botiboleaz jo duen pilotaka da horretan aldatzen hasi dela. Aurkariei baztertu egin dielako pilota lehen da bizi, defentsa egiteko pilota zen, eramatekoa baino gehiago eta gero hortik etorri zaie saria. Lehen da biziko atzera bota duen lehen da biziko pilotaka denez helburua lortu, baina bigarrenean bai. Bai, eta nik uste tantonton oso ondo moitu duela, ez? Gorriak pelota, baina izan dauna bikote urdine oso defentsa handiko bikoti da, eta zuloik ondo betetzen nahi die, eta azkenien erasoa pasadienen urdinek, ezker paleta hori ondo bilatuta tanto bere ganatu du, eta baingo noiz. Ezten egontan berriz. Txapara joan zaio Leireri. Bere tokitik aterarazi du Geraren azken pilotakadak eta etzen erraza urrundik jaistea, alere batzuetan txapak ez dio laguntzen atzetik doanari, aurretik doanari, egiten baitio mesede eta kasu honetan ere txapara joan zaio Leireri. Etzen aukera txarra, baina zehaztasun handiagorekin egin behartzen eta horretarako aukera ere ez dio eman urrundik ari behar izateak Leireri. Orain bestaldea. Orain bestaldera, bai, orain beharko zuketenei lagundu die txapak, 10 eta 18 markagailuan txapara Aneri egin baitio ies pilotak. Bai, ezkerpa eta ondo bilauta horre, ez? Nik uste bi pelota hauen ezagorretakoak asko alkara azkar bastartzen nahi diela eta hor azkenen zailtasuna etortzizke da naire. 10 eta 18 eta berriz ere sakera dator Leire Oskoz. Atera du sakea luze. Anek Jaso eta gainera Leireri sartzeko aukera kendu. Eta Jerari aukera etorriko zaio orain. Naroa gatzera luze. Ezker paretaren inguruan erabili nahian pilota. Alere inorkeztio eman aurrelari aurkariari aukerarik. Min egin dezan. Luze. Pilota astinduz. Hanen naiz Naroa, oraintxe sartuko da Jera. Zabaleratu, Naroak moztu, gaizto doa gainera, baina ederki atera du. Ezkerparetatik Hane Mendiburuk. Naroak zabalera, indar handian doa pilota, bildu. Eskumaz eta kontrakantxatik. Jerak, Leire gatzera, Jerak Jaso eta honek ere pilota gibelean jarri. Hane sartuko da ezkerrez. Leire Oskozek atzeratu. Hanek eraman. Leiren entzat aukera orain, honek ere jaitsi eta aurkariei lana eman.
Ekarri. Ane gordea Zabalera berriz ere, hau ekartzeko ez da erraza izako, baina hau ere gainean jarri du Gerak, eta gero ireki duen hori eramaterik ez du izan Iturriagak berak, hor esango nuke elkarrekiko komunikazioak akaso huts egin ote dien, gero elkarri begiratu diotelako eta orain txeskatu baitio barkamena Gerakaneri, akaso pilota zabaleratu hori anerentzatzen Gerarentzat baino hobesiagoa, baina nola nahi ere indarrandian ateratzeak ez zuken pilota altxatzea erraztuko. Ez hori da, eta bueno, bikote gorrei ikusia berriz bere dinamika etorri diela eta burruka inberra aukebela landuta eta berriz tantotxo batzuk inazkeo berriz partidun sartuta garaipenean bila juteko bidean sartu lehizkela. Eta behar bada partida ikustera oraintxe sartu denak esan dezake, 11 eta 18koa badela, nahiko zulo zabala eta Geraketanek gertu dutela garaipena, baina markagailuak hori erakusi arren jokoan kantxan ikusten ari garenak ez du markagailuaren emaitza islatzen, askoz gogorrago ari baita partida izaten, emozioaren eta partidaren beraren mesedetarako. Bai, pelotaz asko, partidu gorrak eta bain kanpo gontzai nahi. Eta orain kanpora joan zaio pilotan ere, gehiagitxo zabaleratu du. Eta apurka badatoz, pixkanaka tantorik tanto Leire eta Naroa ere. Gerak eta Anek dituzten 18 tanto horietara. Eta ez dakit, nieko ez dute luketen garai ona partida eten eta gorrien sentsazio positibo eta gozo hau pixka bat ozten ahalegintzekoa. Gerak eta Anek. Bueno, nik uste beak ondo aidiela, baina, bueno, beste tanto bat egingo balua gorreiek igual, etengo luke, jakingo noiz ondo moztu bikote honek. Beste tanto bat jokoan, enten aldiei dagokienez bi eskatu dituzte partidan zehar Leirek eta Naroak, bakar bat ere ez dute eskatu. Gerak eta Anek eta orain pilota baztertuta, tanto bat lortu du Ugartearrak, horre zorionak eta guzti ere eman dizkio. Aurrelariak atzelariari ona esan dio eta benetan oso zital jarri du ezkerparetan. Naroa Agirrek azkenerako eramaterik ez duena izan. Merezi eta 12 eta gero eta gertuago garaipenetik eta sakea lortuta arnasa lasaiago hartzeko aukera ere izango dute. Orain behar bada Gerak eta Anek. Bai, tartetxo politia dauke guain partidu bukaeran da lasaia jokatzeko aukera aukiko duen, naiz da seitu berra dauken partidu istea. Erasora pasada urrundik Naroa, zabaleratutako pilotakada horrekin lortu du tantoa eta baita aurkariak nahastea ere, baina egin duen keinoagatik ez dakit ez dute den oso gustora. Burua makurtu baitu, pilotakada jo orduko. Ez dakit iaz egindakoa. Desesperazio batik dala, behin egoetan jeindu jokaldi hoit ez du lortu. Beak nahizuna eta guain gontan lortu dut nik ustet horregatik indula. Izan lideke, baina alere bikain diardo. Leireri laguntzen ari zaio eta gainera eman egin behar dionean pilotari eman egiten dio. Gerari aukera errazik ahoko zuloan ez uztearren eta hori ere bada atzelariaren eginkizunetako bat. Aurrelariari laguntzea eta ematea eta alde horretatik bi atzelariak ari dira oso sendo eta maila bikainean espero genuen moduan. Bai, aseran esan duena, bi esku onda gozo die eta gaur kontane ondo demostratzen nahi dira. Anek ere egin dizake jokaldiak, halako zehaztasunez non aurkariak behartzeaz aparte agintzeko aukera ere etordakieken, baina kasu honetan ez dute baliatu. Gorrien defentsalan on eta
Zurrunaren ondorioz, Zabalera luze jerakanketara gainera, baina jaso bere burua lurrera bota eta pelaunikaturik Leire Oskozega negatzera gero, Naroak eraman, eta jerak aukerako orain, moztu. Leirek ekarri, mendiburu sartuko da orain, hiru terditik atzera luze. Naroak lautik atzera. Luzera behin nahian pilota, baina azkenean toki berera jo du. 3 eta 3 laurden lau kuadro ingurura. Zesto arrankia itxi. Iturriagak ekarri. Eta baztertu. Naroak eraman, eta negatzera gero. Jera sartuko da jokoan. Luze. Leirek moztu. Bengoan atzera, ez dago erraza hemen aurkariei tantoa sartzea, garesti daude tanto guztiak. Orain ere Zabalera, uies egindakoa izan dela esango nuke, labur geratzearen ondorio. Txokoan gero eta batetik izan ez bada, Zabaletik izan ez bada. Txokotik gero lortu du helburua Naroa Agirrek, 14 eta 19, tanto bikaina beste behin ere. Bai, partidu tanto oso gogorra ikusi dugu, atzelai bilek, parez pare, nola jardun dien, eta gero, Naroak horra aukera ikusi du, motz geldiu zaion hortan Zabalea botatzeko, hor justu txapagainean da pelota bikaina jaso ere, baina gero deja da erbatekin bukaera ara mandello. Eta horrez dakit, Leire Oskozek zer izan duen, Bukarraino lotzen nahi da. Bukarri lotzen ari alda. Ez du lesi hori beraz, tantoa bukatu bezain pronto amaren gana jo du. Bukarria lotzen izan bada, ezer txarrik ez. Eskotan takoekin izateak ez du, ahalbidetzen eskuekin nahi den hori egitea ez du, nahi den hori lasai eta libreago egiten ez du zen, baina laguntzaileak horretarako prestere badira eta aparteko ez erreztu Leire Oskozek, 14 eta 19, badator berriz ere sakera. Sake gaiztoa jarri du, bikain jaso duanek eta doi libratu ditu. Nola Ezker Paredako goltsoia, ala horma nagusiarena, frontisarena bera ere. Era kontrakantxatik atzera, hor nik uste jaisten hasi nahi zuela, baina azkenean ez zaiola horretarako pilota aproposa etorri, bipareta gero Zabaleratu da konturatzerako. Eta Leirek azkenean ez zer egiterik ez, 20 eta 14 eta beste tanto bat, Jerarentzat eta Anerentzat. Bai, hor ondo ikusi du ez, jaisteko keinukin bipareta indu barroko aldetik zegoela Leire eta bipareta arroak ezin da tanto bukaera. Eta berriz ere berarentzat sakea, eta horrek ere lasaitasuna emango die biei. Eta aurkariei behar bada urduritasuna badakitelako geuk bezain ondo baztertzen badakiela Jerak. Gure gaizto doa, baina bikain jaso du Naroa Agirrek. Leire Oskozek jaitsi bien tartera eta Ezker Paretaren ingurura gaizto doa, eraman Anemendiburuk ezkerrez. Eta makurtuta nola edo ala, Zabalera jokaldia gero Leirek, Jerak bere burua lurrera bota eta kontragantxatik jaso, txokoan barrena luze eta indartxu. Naroak eta Anekatzera. Naroak orain ere jaitsi, baina labur geratu zaio, espero baino laburrago eta behar bada hau egoeragatik baino gehiago esango nuke, nekearengatik egina izan dela partida gogorrari baita izaten. Bai, partidon bukaera da oso gogorra junda, tanto hontan erasuen ibili die, baina urdinek berriz behan defensa ona horrekin txapagainan jarraitu pelota hoik eta gero bukaeran eraso hortan beratxo juntzeio Naroai pelota. Jeraren azken sakea izango da hautxe. Atera du sakea. Ezker Paretara itxatxita hoi duenez. Naroak eraman, Jerak ekarri, Leirek bildu eta gorputzera jokatu dio gainera. Aneri, akatzera.
jaso. Leirek ere txokoan barrena luze, hanek ekarri hau ere. Naroa sartuko da jokoan. Luze, hemen inorkeztu. Arrisku handiegirik hartu nahi. Partida une kritikoan sartua baita. Dagoeneko. Azkenen gozatia nahi zuzen ere. Gera torratzeraka. Luze, pilota astindu. Autorditik. Eraman. Naroak eta berriz ere. Hartako pilotaiak kargatzera. Goaz, une oro. Gera eta ane. Leirek zabalean deja da. Eta tanto, 15-21. Benetan bikaina izan da Lanztarraren azken jokaldua. Bai, Leire ikusia. Tanto baten bukaeran dare beste bikotia, baina behan jokukin seitu behar dela eta arriskatu inberra daukela baita. Aukera ikusteuen da, ondo ikusi hor zabalien zulua zegoela eta hane naiz eta iritsian ezin du txapagaina jarri. Eta lan esan dut, partida egoera kritiko batean zegoela, baina alere halako jokaldi bat zein egoeratan gauden kontuan hartuta egiteko, odolotza behar da eta kasu honetan dotore atera zaio. Leiri, baina horretara ausartu ere egin beharra dago. Bai, hortan ez dago arazoik Leirek. Badakiz zein behar dauken da naiz eta bukaera auki tanteue kontra. Behan haitien seio barrako eta honek hortan problemek ez dauke. Gaztea da, baina baita ausartza ere eta nik uste esan duzunaren bidetik 20 bana joan balira ere egingo zukeela. Aukera garbia etorriko balitzaio. Bai, askotan 20 bana eta geho ez zaiatzatik pena gelditzea eta... Batzuetan damutu ere egiten zarete eta halakoetan beti izaten dira barkagarria egon naiz eta gero emaitza onuragarria ez da buruan askotan erabili hurrengo partidara arte azken jokaldi horretan egindako ahalegina. Hori da. Kontu, azken tantoa izan daitekeena dago jokoan 15-21 emaitzarekin eta lehen esan dugunaren bide beretik darrai partidak uneotan aurrelariak garbiak, aukera garbiak izan ezean, ez baitira behar baino arrisku handiagorik hartzen ari. Gerak txokoko deja da, Leirek ireki barruan da, kontrakantxatik bildu beharko du eskuinez Leitzarrak, gero berriz ere toki berera, ere barruan da eta toki beretik bildu behar. Gaizto jarri, baina txokoan deja da bai, txapan izan da ordea, lehengo atera zaio. Hau txapara joan zaio ordea, baina. 22-15 nola nahi ere, partida dotorea ikusi dugu, eta azkenerako txapelketako bigarren puntua lortu dute gaur, Gera Iturriagak eta Ane Mendiburuk, lehengo astean ere gogotik sufritu behar izan zuten Eneritz Arrietaren eta Leire Galeanoren aurka beran, eta gaur ere lan egin arazi diete erruz, Leire Oskozek eta Naroa Agirrek ere, eta gaurko garaipenarekin lehen ere lider zirenak, karen liderrago izango dira promozio mailan bezala, 3-tik 2 jarri direlako gaurkoari esker, Gera eta Ane Mendiburu. Bai, ikusten nahi da, partidu erresik ez da hola, eta gaur naiz 22 eta 15 izan oso partidu gogorra izan da, lan asko inberra izan duela danake, eta partidu ona induela aureke, nik uste oain pena egiko goela gorreiek galdu indulako, baino eman duen mailakin guztu onberluek eta urrungoan berriz hauek hor daudela eakusten nahi die eta gainentzeko ireztiela errez utziko eta tantu pilatzen hasiko hauek. Atxeden setean dira lau pilotariak, partida gogorra izan da eta aprobetxa dezagun, azkar bada ere zenbakiak errepasatzeko, 8 egindako izan ditu Leire Oskozek, atzean lau, sakez moztuta, zabalduta eta dejadaren bidez bana, eta 3 galdu ditu Naroa Agirrek egindako 4 izan ditu, 2 jaitsita eta bana atzera jota eta dejadaz, eta 3 galdutakorekin amaitu du partida. Gerak egin du guztietan gehien eta gutxien galdu duen ere bera izan da. Biparetaz eta sakez bina, moztuta 3 eta dejadaz eta zabalduta bana, eta atera kontuak ez duela pilotari galdu, eta Ane Mendiburuk berriz, egindako 4 izan ditu, 4ak ere atzean hiltzatuak eta galdutako pilota bat, 57 minutu eta 29
segundo iraundu partidak eta partida gogorra izan den seinale, benetan ederra izan da gogorra bai, baina gogorra izan den modu berean izan da ikusteko aukera honeko eta gozagarri. Bai, lau pelotarik dana eman duen etzako kantxan gaur, eta partidu nasera oso gogorra izan da, geho erdiparien pixka diesin indie urdinek geixo asmatu du behaiek bukatzen, eta bueno, bukaera arte borroka indue gorriek, baino 15 geldi barren kontun hartu berrego bikotie da. Eta ipagarria eraberean, jerak pilotarik ez galtzea ere? Bai, hoi da, bere ezaguarretako badak gutxi galtzeu eta egin asko. Eta, bueno, gaur kontan bide hortatik ondo eta zailo eta partido oso nahi du. Gaurkoan ere hori erakutsi du beste partida batzuetan erakusten duen moduan. Bagoaz elkarrezketa esatera, prest direlako irabazleak gure galderei erantzuteko. Hemen ditugu irabazleak, neskak, partida gogorra izan da gaur ere, baina benetan puntu garrantzitsua zuentzat. Bai, batezenik puntu esango nuke ez, azkenen gorrak die partidu guztik, kosta egiten da sentsazioak bilatzea eta partiduk aurrera ateatzea, hor erdiparen ematen zuen, aixiatako ginula, baina gero berriz torri zaizkiu pixkoa gaine, eta azkenen sufrituta. Bai, behar bada zeuko aipatu duzuna, partidaren amaiera aldera txakalaldia izan dute haiek, baina konturatzerako berriz ere hurbildu dira asko gainera, zuen markagailura. Bai, ikustak egin naiz eta atzetik tanto guztik borrokatuk ziela, orduan edozin aldeta erori zitzezkela tantoik, baina nik uste lauetan pilotari bat aipatzeko ane aipatuko nukela ez, kriston partidu egin du, naiz eta anek eta honek nibarkatu gorrik earki baztertu dian pilota denak atea ditu eta nik uste pixkoa torre ondu dela gakoa ez. Eta nik uste etorri zareten erako konturatuko zinetela, hemen pilota arrotzeak garrantzia duela behar bada. Bai, frontoiatzen komodena jokatzeko, pilotak asko gelditzen ziren kuadro guztietan, orduan hori ongi hartu arrotzen pilota eta baztertzera ere oso garrantzitsua izan da gaur. Eta atzean lehian ibili zarete partidaren zatirik handienean, Naroa eta biak aurrelariei aukera garbiak ez uztearren. Bai, aurrelari kriston peligro bazuten hor aurreko kuadrotan, ni saiatu naiz hori atzeratzen, leirez sartzeko eta lortu dutela uste dut. Eta puntuarekin pentsatzen dut pozik izango zaretela, garrantzitsua izan dela aipatu du jerak, baina bigote bezala ere gaur maila bikaina eman duzue. Bai, oso konten gaurko puntuakin, konfiantza hartzeko ere oso garrantzitsua, eta hurrengo partidotara prestatzera orain. Hori da, hemendik aurrera hurrengoetara begira. Hori da. Edarki baneskak, eskerrik asko eta zorionak. Hau esek, bi irabazleen hitzak eta abadatoz galtzaileak ere. Eman duzue maila bikainean eskaek, baina azkenean hasieran aurretik hasi bazarete ere ezin bukatu eta ezin irabazi. Bai, gaur ezin izan da partida ez zaigu atra, baina bueno, hola izan da. Atzelariak Naroa elkarre mantendu nahian, elkarri utzi nahian ibili zarete, aurrelariak aukera garbirik izan ez ezan, eta nik uste partidaren zatirik handienean zama ere izan duzuela, bikotearenean nola anek eta nola anek ala zeuk. Bai, behaien jonkua argi izan ziratik atzea bota, nekarri hau, eta gero aukera ez egaenean arriska hau, baina bueno, leire etzioten usten askoik sartzen. Da egia esan atzea eta atzea ibiliga denok. Eta gainera leire jera aurrean izan da ez da sartzea erraza ere. Hoi da, bai, jera isartzea tanto arrazaia da, baina bueno, hola tokatu da. Maila ona eman duzue, duela bi aste Olaberrian ere bikote gisa ongi funtzionatu zenuten, baina hemendik aurrera hurrengoan pentsatzea besterik ez dago. Hoi da, penakin, baina venga, hurrengoan pensatu beharko da. Bai, Edarki baneska, galtxa burua eta hurrengo partidera arte. Mira eskera uniz. Hau esek beraz bi galtzaien hitzak eta bagatoz geu ere mikrofonoak hartuta bertara hoiena gaur jaialdi ona ikusi dugu, behar bada bigarren partida honek asegaitu gehiago lehendabiziko partidan maila honek eman ez dutela eta. Bai, lehenengo honek, asera oso gotza auki du, azkar junda oso, naiz da gero pixkat geixo jokatu duen
baina, bueno, bigarrengo oso gorra izan da, oso pelotatu eta partidu ona. Eta hemen honek erakusten du partida guztiak daudela borrokatu eta hemen puntuak ateratzea ez dela bat ere lan erraza. Lehenko asteko jaialdia ere alakoxea izan zen eta gaurko astekoak ere bide beretik eutsi dio. Bai, ikusi da ez, tanto asko kostatzen dela tanto bakoitza eta partidu ez esanik ez, partidu luziak eta gorra gatatzen nahi die eta asko lan asko indakoak. Eta hemendik aurrera txapelketak jarraipena izango du datorren astean, hilaren 18an larunbat arratsaldearekin izango baikara Lekunberriko jai pilotalekuan urrengo jardunaldiarekin, lehendabizi promozio mailan Olatzin Saustik eta Naia Bertizek gaurko galtzaileak, Malen Lamadrid eta Alejandra Perez izango dituzte aurkari, eta ondoren maila nagusiko partidan gaurko garaileak ikusiko ditugu, Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu, Maili Barrokalen eta Maila Arrastiaren aurka, eta hor ere puntu garrantzitsuak lehian, batetik sentsazioak hobetzeko helburua aurreko asteetan Sopuertan eta gaur hemen galdu duten bi bikoteek promozio mailan, eta bestetik garaipena lortuta duten bi bikote, beste puntu bat lortzera joango direnak maila nagusian, Oiana. Bai, promozio mailan ja Alejandrak eta beste Malenek hirugarren partidua eta puntu garrantzitsu bat jokuan izango aurre egiteko. Eta bigarren partidu lehenengo mailan Hierak eta Anek ez du jokatzen baizik eta Aranburuk eta Mujika jokatzeu Ruiz de Infante eta Horbe Gozoen kontra. Beste kartelen bat begiratuko nuen beraz, baina hor ere nolanahi ere partidako horra izango da. Bai, Lekunberriko pilota lego oso azkarra da eta nik uste hor erasoako pilota leku dela eta bueno, abertzen moldatze gango defentsan aurra atatzeko. Edarki kontuak zuzenduta joango gara nolanahi ere datorren astean Lekunberrira, larun batean izango da hitzordua, arratsaldeko 5:30 aurrera, oker ez baldin bagara. Besterik ez gaurkoan zestoatik pilotazaleok, plazer baduzue, datorren larun batean izango dugu berriz Lekunberritik elkarren berri. Izan ondo, arratsaldeon zestoatik. Berdin.